aukera bat ikusten dugu. Aukera hori landu dugu urtetan zehar eta aukera hori aprobetxatuko dugu. Ez euki beraz zalantzarik, gaur berriz ere magia egin dugu. Berriz ere ezker independentistak autonomia kalea bete du. Gau autonomia kalea Euskal Nazioaren kalea da. Gaur autonomia kalea Santi eta Josuren kalea da. Gaur autonomia kalea independentziaren kalea da. Gaur autonomia kalea gorrien kalea da. Gaur autonomia kalea Palestinaren kalea da. Eta urtarrilan autonomia kalea Euskal preso politiko guztien askatasun aldarrikatuko duen kalea izango da. Zuek utopikoak ekarriko duzue Euskal Herriaren askatasuna. Horregaitik, lagunak, konfiantza eta ambizioa, somos un valor seguro, somos un valor creíble, tenemos compromiso, honestidad y garantía para seguir haciendo camino. Euskal Herriaren etorkizuna gara, Euskal Herriaren etorkizuna zarete. Hoy, ni el presente ni el futuro de este país se puede entender sin Euskal Herria Bildu. Euskal Herria Bildu ha venido para quedarse y ha venido para llevar a este país a donde se merece estar, que es a la libertad y a la igualdad. Euskal Herria Bildu, herri honen etorkizuna da, ez eduki zalantzarik. Arrokeririk gabe, baina arrotasune. Txoki erla, gora Euskal Herria askatuta! Gora guta gutarrak!